Iruñako peinek bat egin dute Nafarroko gobernuaren eraso sexistari gabeko Nafarroa jaia da erasotzaileak stop kanpainarekin. 18 urteko kartzela zigorra eskatu die fiskaltzak 2020ko greba orokorrean parte hartu zuten 3 gazteei. Lapaitza Malerreka Bertizaranako gazte asanbladak salatu duenez gizon talde batek matxismoa salatzen zituen pankarta pare bat erre eta zakarrontzira bota zituzten Donezteko bestetan. Nafarroko lehendakariak Nafarroko lan merkatuaren une ona nabarmendu du Nafarroa Jobs 2023 enplegu azokara egindako bisitaldian. Nafarroko gobernuak 5,2 milioi handitu ditu etxe bizitzen birgaitze energetikorako laguntzak eta 2023an deialdiak zabalik izango dituela iragarri du. Nafarroa zirkularrek diagnostikoen zerbitzu eskaintzen du enpresek ekonomi zirkularerako transizioaren hasiera ahalbidetzeko. Nafarroko artxiboak fonoteka eguneratu du musika ondarearen grabazio berriekin. Kaparrosoko errota udal piraguismo eskolak uda uretan pasatzea eskaintzen du adin txikikoentzako, helduentzako eta taldentzako jarduerekin. Donezteben eta Erratzun San Pedro bestekin jarraitzen dute asteburuan. Larunbaten eguerdiko 12 berso saioa izanen da Santa Lucia plazan, Mirena Muriza, Eneko Lazkoz eta Uxu Alberdirekin, Zikiroiate berriz, igandean Erratzun. Iruñako peinen federazioak bat egin du Nafarroko gobernuak eraso sexisten aurkako Nafarroa jaia da erasotzaileek stop kanpainarekin. Ekimena Nafarroko Berdintasunerako Institutuak sustatu du uda garaiko jaietan izaten diren erasoi aurre egiteko. Hori dela eta Nafarroko Berdintasun Institutuko zuzendari kudeatzailea den Eba Isturizek kanpainaren kartelak eman dizkio federazioko lehendakaria Josu Sánchezi, Iruñako Algara peinaren egoitzan egindako ekitaldian. Federazio 16 elkarteko osatzen dute, gainera jaietako zapiak eta esku gorridun pinak eman dizkio, jaietan eraso sexistak baztertzen dituen simboloa. Ekitaldian zehar Isturizek eskerrak eman dizkio federaziori emakumeen aurkako indarkeria baztertzeko duen konpromisoengatik eta azpimarratu du garrantzitsua dela peinek aurten kanpainako protagonistek helarazten duten mezua barneratzea. Jaietan ez dira portaera sexistak onartzen, erasotzaileentzat ez dago lekurik. Kutsi Romero abeslaria, Unai Laso pilotaria eta Aimar Oroz futbolaria izango dira protagonistak. Oso garrantzitsua da gizonek aurrera pauso bat ematea eta emakumeak behartzen dituztenekin edozein konplizitate haustea. Era berean Isturizek nabarmendu du emakumeen aurkako indarkeriaren inguruan sensibilizatzeko eta prebenitzeko egiten ari diren lana tartean sexu erasoak gaitzesteko mobilizazioak edota iazko urtean atera zuten bideoa. Peinen federazioak ez du berdintasunaren aldeko lana San Fermin jaietan bakarrik egiten, baizik eta lan egiten du urte osoan zehar. Bestalde Josu Sánchezek eskerrak eman dizkio Nafarroko gobernuari kanpainarengatik eta bertako kide izateko aukera izateagatik. Hilaren 5 kartela jarriko ditugu peinen barren atzean, peinak leku seguru izatean nahi dugu, emakumek jakin dezatela segurtasun puntu hoietan laguntza eta babesa jaso dezaketela une jakin batean laguntza hori behar badute adierazi du. 2020ko urtarrilaren 30ko greba orokorrean jasandako errepresio polizialez gain zigor neurrigabeak eskatu ditu fiskaltzak bertan parte hartu zuten 3 gazteen aurka. 18 urteko gartzela zigorra eskatu die datorren asteko epaiketan. Azaldu dutenez, haien aurkako zigor neurrigabeak justifikatzeko ez daukate frogarik. Auzia uztailaren 3an izango da, horregatik egun horretarako konzentrazio deia egin dute. 10 pertsona atxilotu zituztela Lamorean egondako istilutan, eta horietako 3 polizia foralarekin atxilotuak izan ondoren, prozesu judiziala dutela orain uztailaren 3an, eta fiskaltzak bakoitzari 6 urteko zigorra eskatzen die. Ez dago inolako frogarik auziperatu hauek bertan egon zirenik, ez da olako gertaerak edo olako epaitzen zaizkien kargu horiek egiazkoak direnik, eta ulertzen dugu hau pixkat Euskal Herrian gertatzen ari den
represio marko baten barruan dagoela. Orain arte, eskaera gehienak ekonomikoak ziren, eta prozesu honetan ikusten nahi gara nola fiskaltzak presioarekin dakan obsesioa. Orduan horren aurrean ulertzen dugu helburua dela mugimendu popularra, mugimendu politikoa desestatzea, desegitea, eta pixkate beldurraren politika hori zabaltzea. Ulertzen dugu gazteriaren artean zabaldu nahi dela espetxe zigorraren beldurra, pixkatez mobilizaziora deitzeko. Orduan adierazten nahi duguna da argi eta garbi elkartasun osoa dutela hiru gazte hauek. Ulertzen dugula ez dela bidezkoa gertatzen ari dena, eta ez dakala zentzurik gainera, eta hala ere ez garela geldituko Euskal Herriko mugimendu politikoak eta langileen mugimenduak aurrera jarraituko dula, eta gure eskura ditugun tresna guztiak erabiliko ditugula represio eta prozesu hauek bertan bera uzteko. Eta honekin batera, deia jende guztiari, datorren astelehenean uztailak 3, goizeko 11etan, Iruñeko epaitegira hurbiltzeko, hiru gazte hauei gure elkartasun osoa adierazteko eta salatzeko prozesu honen bidegabetasuna. Lapaitza Malerreka Bertizaranako Gazte Asanbladak komunikatu bat plazaratu du ekainaren 28an Doneztebeko besten lehenbiziko egunean emandako gertakarien harira. Idatziak dionez 2 pankarta paratu zituzten Doneztebeko herriko ostatutik zintzilik. Lapaitzak salatu duenez, gaueko 10:30 aldera pankartei su eman eta basurara bota zituzten bertan zeuden hainbat gizonek. Lapaitzako kideak ez ziren plazan hau gertatu zenean, baina badakite jendeak ikusi egin zituztela eta horren aintzinen ez dutela deus egin. Honekin argi utzi nahi dute ekintza hau ikusi zuen persona oro eraso honen konplizea direla, norbere eskuetan baitako horrelako basakeri baten aintzinean erabakitzea zer egin edo zer ez. Lapaitza Gazte Asanbladak argi utzi nahi du ez duela horrelako erasorik onartuko eta horrelako ekintzen aurrean zapaldu beharrean are gehiago pizten diela adierazi dute. Positiboki baloratu dute gizonengan deserotasuna sortu izana helburuetako bat zela. Nafarroko lehendakariak Nafarroa Jobs 2023 enplegua azoka bizitatu zuen atzo, Baluarte, Biltzar Jauregia eta Auditorioan. Ekitaldi horren helburua da lan aukerak bilatzen dituzten edo negozio bati ekin nahi dioten personak harremanetan jartzea, haientzat interesgarriak izan daitezken profilak ezagutzeko interesa duten enpresekin. Navarra Jobs 2015ean hasi zen lehen aldiz ospatzen den urtean, ordutik eta urtero lan aukerak bilatzen dituzten personentzat plataforma gisa balio du. Jardunaldian parte hartzen duten enpresekin zuzenean harremanetan jar daitezken ingurune batean. Nafarroa Jobs Foroak jardunaldi batean zehar programa zabala garatzen du hazkunde proiekzioa duten sektoretako enpleguari eta ekintzailetzari buruzko hainbat foro eta hitzaldi barne hartzen dituena. Hala nola, nekazaritzako elikagaien sektorekoak, energia berriztagarrien sektorekoak, farmazia industrikoak edo digitalizaziokoak. Gainera, enpresa batzuek langileak in situ hautatzeko hainbat prozesu egiten dituzte. Eta negozio idei bat abian jarri nahi duten personek beren proiektuan lagunduko dieten adituekin konsultatu ahal izango dute. Lurralde antolamentuko etxe bizitza paisaia eta proiektu estrategikoetako kontseilaria Jose Maria Ayerdi jakinarazi duenez, egoitza parke pribatu eta publikoren birgaitze energetikorako laguntza publiko guztiek zabalik jarraituko dute aurtengo bigarren erdian ere. Eta zehaztu du Europako funtsetatik, ekainan jasotako 5,2 milioi gehigarriek aukera ematen dutela foru erkidegoan 2023 osoan zehar, egungo deialdiei erantzuteko eta deialdiek aurretik itxi beharra baztertzeko. Kontseilariak prentsaurreko batean agertu da, herritarrengana lasaitasun mezu bat helarazteko eta jendaurrean argi uzteko, beste erkidego batzuetan iragarri denaren aurka, Nafarroan ez dagoela aurreikusita urte honetan zehar inolako laguntzen deialdirik ixtea beharrezko baliabide ekonomikoekin kontatzen dugulako esan du.
Lehendakariaren esanetan etxe bizitza zaharberritzeko diru laguntzetara bideratutako funts Europar hoiek ezoikoak dira, beraz, hiritarrak animatu ditu Next Generation programak berreskurapenean behin-behineko tresna bezala suposatzen duen aukera hau aprobetxatzera. Mikel Irujo garapen ekonomikoko eta enpresarialeko konseilariak Nafarroa zirkular ekimenak Nafarroko enpresei eskaintzen dizkien zerbitzuak aurkeztu ditu. Hoien artean dago diagnostikoak egitea enpresek ekonomi zirkularari dagokionez duten egoera aztertzeko eta bide horri ekiteko ekintza plan bat taxutzeko. Ekitaldia eginda eta bertan izan dira Uxue Itoitz industria, energia eta proiektu estrategikoetako zuzendari nagusia eta diagnostikoak egingo dituen Zirkularse enpresa lizitatzailearen ordezkaria Rebeka Arnedo. Irujo konseilariak aurkezpenean adierazituenez ekonomia zirkularra bizi dugun eraldaketa ekonomikoaren oinarrietako bada eta enpresek urrats hori eman behar dute. Europarra Batasuna ekonomi zirkularreko pakete handi bat prestatzen ari da, industria sektore guztiei eragingo diena. Nabarmendu du konseilariak eta Nafarroa zirkular, Nafarroko enpresak une horretarako pres iristea helburu duen ekimena dela ziurtatu du. Enpresek ekonomi zirkularreko diagnostikoak zertan datzan jakinalizateko, datorren astelehenean uztailak 3 webinar bat egingo da, 10etan metodologia hau azaltzeko. Parte hartu nahi duten enpresa guztiek izena eman dezakete harremanetarako formulari honen bidez. Nafarroa zirkularrek datozen hilabetetan egingo dituen prestakuntzetatik lehena da enpresek ekonomi zirkularra zertan datzan eta bere printzipioak ekoizpen prozesuan nola aplika ditzaketen jakinalizan dezaten. Nafarroko artxiboak 30 grabazio berri sartu berri ditu fonotekan. Emilio Arri eta Jose Castel, Joaquin Larregla, Jesus García Leoz eta Tomas Asiain konpositoren lan hautatuei dagozkienak. Grabazio horiek Nafarroko Orkestra Sinfonikoaren eta Bianako Printzia erakundearen kultura zuzendaritza nagusiak bultzatutako musikaren eta arte eszenikoen artxiboren programaren arteko lankidetzaren emaitza dira. Orain sartu diren 30 grabazioak 2022an sartutako 17 grabazioi eta 2021an fonotekak bere jarduerari ekin zion 29 grabazioi gehitu behar zaizkie. Hoiek guztiek Nafarroko musika ondarearen aberastasunaren adierazgarri esanguratsua dira, garai, genero eta musika forma anitzetan. Nafarroko musika ondarea berreskuratzeko, konserbatzeko eta zabaltzeko erreferentzia da, gaur egun Nafarroko fonoteka konposizioa aipagarrienak eta hoien egile eta interpreteak baloritzatzeko. Grabatuz eta edapen bideo egoki baten bidez ezagutza sustatuz, musika sorkuntzek balio berria hartzen duten musika ondare eta memoria gisa duten dimensioan. Nafarroko musikaren eta arte eszenikoen artxiboaren webgunea www.amaen.es daude eskuragarri grabazioak eta sarrera unibertsala librea eta debaldezkoa da. Piragüismoko eta kaiakeko oinarrizko ezagutzak eskuratzea, uretako jarduerez gozatzea eta Arga ibaia aisialdirako eta naturan kirola egiteko gune gisa berraurkitzea dira, Kaparrosoko Errota Piragüismoko udal eskolaren atzean dauden oinarrizko printzipioak. Eskolak udako hilabetetan konzentratzen du bere jardueraren zati handi bat, izan ere, uda sasoia hortan eskolak prestakuntza eskaintza handiago du. Bai eta kirolean hasi nahi duten helduen eta adingaben eskaera handia ere. Kirol jarduera hori ezagutu nahi duten talde partikularren aldetik. Eskolak piragüismoko kaiakeko eta stand-up paddle bordeko ikastarok eskaintzen ditu uda osoan zehar, irailaren hasiera arte. Hiri kanpamendu ez gain. Interesatuek ikastaroen eta jardueren eskaintza zehatza ikus dezakete www.piraguismopamplona.com webgunean. Jarduerak eskolako instalazioetan, Kaparrosoko Errotan eta Arga ibaian ematen dira. Bertan, piragüismoko profesionalak parte hartzaileak prestatzeaz eta orientatzeaz arduratzen dira. Adingabeak edo helduak izan. Izan ere, Amaia Osaba 30 urtetik gorako esperientzia eta brontzezko domina eta Europako kaiak txapelketan oinplanoan duen kirolari profesionala eskolako buru da lehiaketako talden zuzendari tekniko eta entrenatzaile gisa.
Piraguismoaren eta kaiakaren munduan interesatuten personek hainbat aukera dituzte kirol hoiekin harremanetan jartzeko. Txikinentzat eskolak 8 eta 14 urte bitarteko haurrentzako udalekoak diseinatu ditu. Astekako banaketa joan den ekainaren 19an hasi zen eta irailaren 4 arte luzatuko da, San Ferminetan izan ezik. Eta goizeko ordutegian 8:30 2:10 gutxitara kanpamentuak piraguismoarekin lehen kontaktua dira. Hoietan trebetasuna bezala alderdiak landuko dira, aire libreaz gozatuz eta parte hartzaileen artean lagun berriak eginez. Aldez aurreko ezagutzak dituzten edo ez dituzten aurrei ere irekita dago. San Pedro bestetan bete-betean sartuta daude Doneztebe eta Erratzun. Igandera arte hainbat ekitaldi eskainiko dira bi herrietan. Horrela, Donezteben gaur 11etan udal txikiari ongi etorria eta txupinazo izan dute, ondotik kalejira erraldoiekin eta dantzari txikien ikuskizuna behar zanen. Jarraian luntxa dantzarientzat. Ordubitan udal txiki aukeratzen parte hartu duten aurren bazkaria eta gazte burrunbaren bazkaria mozorratuak. Ondotik gazte jokoak. 4:00 7:30 puzgarria behar zanan udal txikiak emanen dio hasiera. Ondotik udal txikiari diploma banaketa eta botere itzulera. 5:30 aurorak eta kuadrilak kalejire eginen dute herrian barna, elutxa txarangarekin. 8:00 kantu kolore Santa Lucia plazan, 10 eta 4 zezen suzkoa behar zanan, eta 12:30 alaiki Santa Lucia plazan. Larun batean Donezteben 9 Diana txarangarekin. Ondoren Doneztebeko erraldoien konparsak eta burua handiak Elizondoko erraldoien parte hartzearekin. 12:30 berso saioa Santa Lucia plazan Miren Amuritza, Eneko Lazkoz eta Uxu Alberdirekin. 4:00 mus txapelketa Santa Lucia plazan gazte burrunbaren eskutik. 6:00 Odein Magoa eskolako aterpean. 8:00 Txutxini Ibañez Santa Lucia plazan eta 10 eta 4 zezen suzkoa behar zanen. Uztailak 2 igandean 9 Diana gaiteroekin intzakardin. Doneztebeko erraldoien konparso ondoren, goizen lagun artean bazkaria prestatu musika zalaiturik ardoa, sagardoa, ura, ogia eta kafea udalaren kontu. Argitxu elkartaren artisau feria herrian. Ordubitan herri bazkaria intzakardin eta kaldereteak. Jarraian erreka igoera, 7:00 musiko erromeria Santa Lucia plazan, Heikiadi talderen eskutik, ondotin Malcolm Young horin kontzertua Santa Lucia plazan. 10 eta 4 zezen suzkoa behar zanan eta ondotik azken kalejira txarangarekin eta gaixoan. Erratzun gaur ostirala 12 poteoa elektrotxarangarekin, 2:30 herri bazkaria kanpinan, 4:30 Erratzuko pilotari gaztetxoen partidak, 5 kalejira elektrotxarangokoekin frontoian, 7 pilota partidak emakumezkoetan San Fermin txapelketako finalerdia, gizonezkoetan Artola Eskiroz Larrazabal Imaz, 9 mutildantza, gaita eta larrain dantza, 11 dantzaldia Iparlan Franziskorekin eta 11 kontzertuak. Uztailak 1 larun batean goizeko 10 argisoinuak, 11 herriko trikitilari pandero jole eta buru handiak, 11 pilota partida Gorosta Polon. Ordu batetan Oliba Ezur jaurtik eta txapelketa Gorosti kafetegian. Ordu 2 zikiroiatea uspolariek alaiturik, 7 balerdiren kontzertua Zubi puntan. 9 motildantza, gaita eta larrain dantza, 10 dantzalia Bizpairu Pelau taldearekin eta ordu 2 Kalima Libon Elmorekin kontzertuan.